Eta, bueno, esango nuke Iñaki esan duen bezala, pixkat hori da, Iñakik eta ni asko hitz egiten dugu musikaz, asko, bueno, kontzertu askotara juten geha, eta pixkat izan zen trasladatzea guk askotan WhatsAppen gure konversazioak ikusten gure imetizue, peñazoa diez, askotan die begira talde hau, edo zuzeneko hau, orduan, bueno, pixkat hori, jendeari, bueno, ez, jendeak entzun dezan aukera, eta pixkat hori izan zen, eta, bueno, horre euki denun YouTubeko etapa horretan, Tres Bandas hasiera izena ere, bueno, burutu zitzaigun, beti ginen gu eta beste gonbidatu bat, eta gonbidatuak esaten zigun bere bizitzako 3 talde edo artista, garrantzia zeukana, eta horren harira izan zen pixkat izena, eta gero, bueno, pixkat kamarak utzi, eta, bueno, pixkat ordenagailuarekin eta zinen, eta, bueno, irratian ibili izan gera, Iñaki eta biok Kakainzona irratian hasi ginen, Urritxu Zumarrako gaztetxeko irrati librean, eta, bueno, pixka bat podcast formatura nik usteet hoberen sentitzen ginena biok ez kamaraz Aratago edo. eta, bueno, pixka mikrofonaren aurrean.